Uxue hau da galdera, bota erantzun zuzena, Eibarko plaza berriak nola ote du izena. Erreban edo untzara, nora zoa zonara, hori ere ezpanekinik zuzen triki klase zara. Oiana zure galdera, dugu erraza talaua, haren esplika ezazu, segundan gabon gaua. Abenduan 24 bazenekien egundo, problema da pasatzea. Erantzuten 1 segundo, Ta miren zure galdera, errez proposa dezake, esplikau zenbat balio duen kalimotxo batek. Nere kasuan zailak dira gaur baina eta probak, igual dira 2 euro terdi eta pandemia osoak. Uxue literatura, orain lotuko dut soka, noiztik ospatzen ote da, Durangon bere azoka. Gaizki egin duzu galdera, beraz zu erratu zara, azoka ez da bere Euskal Herri osoarena da. Euskal Herritik mundura, orain hasiko naiz teman, kontatu zenbat planeta daude eguzki sisteman. Bederatzi planeta eskolak egin digu on, baino atera eta sartu dadin lista hortan Pluton. Munduan segi dezagun, hain da ederta zabala, miren kontatu zein degun, Zimbabweko kapitala. Barkatu baina oraingoan, gelditu behar dut mutu, ez dut autoritaterik joan bertara da ezagutu. Matematika galdera, tok-tok uxuen atean, zenbat hitz kabitzen dira, 8ko txiki batean. Bueno, hori da segun, ala egiten dizut dei, gaztelu mendiri 20, Lujan 2 hori 40. Gipuzkoako menditan, sartu gaitezen urrena, aizkorri da altuena, baina zein da txikiena. Txikiena itxasoa, hola jarriz gero masa, baino mendi dotorenak guk dauzkagu amasa. Eta azkeneko galdera, hau ez da irtengo prentsa, nik esan ez dudan zerbait, ea miren benga esan. Aurreko den